Sasiola monastegira iristean badirudi denboran atzera egiten dugula. Debako udalerrian, Deba ibaiari lotuta, Zeleta Arrobitik eta Prailea itzaitzulotik gertu dago kokatuta Sasiola monastegia. 16. mendean eraikia, San Frantziskotarrek Gipuzkoan izan zuten lehen asentamentua da Sasiolakoa. Hau da, Frantziskotarren lehenengo asentamentua Gipuzkoan, Frantziskotarrak oso orden importante izan da herri honentzat, eta baita ere bidaurretako konbentuaren traza oso antzekoa dauka, eta konbentu konplexua zen, bere ospitala esaten genuna, ez? Dorretxe oso, oain ez dira jabetzen ze izango zen bere garaia, baina hemen oso komunidade potente bat zegoen, ez? Eta gaur egun, gelditzen diren aztarna apurrak, ondo mantentzea da helburua. Deba ibaiertzeko komentu honek garrantzi itzela izan zuen Donejakue bidean, 1503an Frantziskotar ordenakoek eraiki zutenetik. Ospitaleaz gain klaustroa eta eliza zituen komentua eraiki zuten, Behartxu eta Erromesei aterpe eman asmoz. Berehala hartu zuen sona handia asko baitziren bertatik igarotzen zirenak. Fraideek arreta handiz zaintzen zuten ospitalea, urteko Gaztainondo eta Sagastietako uztak Behartxuen beharretarako erabiliz. 1840ko Mendizabalen desamortizazioaren ondoren, Frantziskotarrek komentuaren jabetza galdu zuten, eta ordutik abandonatuta dago. Frantziskotarren lehenengo asantamendua izan zen Gipuzkoan, eta kontua da desamortizazio garaian utzi gelditu zen. Eta horrek eragin zuen, ia 200 urtez utzita egotea. Orduan ez da mantendu lanik egin, eta ikusten duzuen bezala klaustroa kasi erabat desagertuta dago. Hauek aurriaren aztarnak ikusten dira, mantenduan bakarra tenploa da. Eta orain dela 25 urte Aldundiak egin zuen interbentzio bat, gertatzen zena zen desamortizatu zian lurrak gauzak, berezko jabei ez zitzaiela bueltatu, eta orduan egin behar izan zen guk eskatu genion elizari, beti jabe ohikoenai eskatu dezakelako rebertsioa eskatzea. Eta orduan oso prozesu luzia da, eta azkenean lortu zuen 2002 urtean Debako udalbarrutia bere izenean Sasiola jarri alizatea. Zer bestela ezin da edozein interbentzio egiteko oso izaera konplexuan gelditzen zen. Eta orduan zer gertatu zen, egin genuena zen, Aldundie berak 83an egin zuen interbentzio urgentziazko bat oso egoera txarrean zegoelako. Baina ikusi danez, 25 urtetan teilatu bera eta oso gaizki zegoen jadanik bobera batzuk eta erorita zeudela. Orain Gipuzkoako Diputazioak komentua eraberritzeko lanak hasi berri ditu. Helburua da kontsolidazio lanak egitea, komentuaren egoera okerrera joan ez dadin. Gaur egun komentuak ez du garai baten izandako itxurarik. Frantziskotarren komentua bera erorita dago eta komentua zenaren oinarriak bakarrik ikusten dira. Garai bateko ospitala baserri bihurtuta dago eta pilotalekua ere ez da zutik mantentzen. Zutik dagoen eraikin bakarra eliza da, eta hor oinarrituko da Diputazioaren aktuazioa. Cuando se realizó el proyecto, se estimó que lo oportuno era consolidar la cubierta, modificando todos los materiales de cubrición y después realizar la reconstrucción de las bóvedas que se derrumbaron hace unas décadas. Y al mismo tiempo garantizar la estabilidad estructural del edificio mediante un recalce, porque parecía que debido al tipo de fisuras y de grietas que presentaba el templo, el edificio estaba deslizándose hacia el río. Una vez empezadas las obras se ha descubierto que el recalce no es necesario y al mismo tiempo han aparecido unos elementos polícromos debajo de todo lo que es el encalado interior. Y ahora se está pretendiendo, aparte de la consolidación estructural, consolidar esas pinturas que han aparecido, que pueden datarse aproximadamente en el siglo XVII, o sea, unos 100 años después del origen del propio edificio. Jatorriz eraikinak zituen 3 bobedatatik bakarra gelditzen da egun. Beste biak erorita daude, baina berreraiki egingo dituzte, eta teilatua ere berrituko dute. El otro objetivo es el de realizar esa reconstrucción de las bóvedas para
de alguna manera garantizar la solvencia estructural del edificio. A la hora de realizar ese trabajo, lo que sí se ha encontrado es que el edificio presenta muy pocas patologías de carácter estructural, tiene pocos desplomes, los daños en los muros son pequeños, se puede decir que la construcción era una construcción mejor de lo que se esperaba. De manera que ahora lo que vamos a hacer es una consolidación sencilla, un poco menos complicada de lo que estaba previsto en el proyecto. Las piedras originales, bueno, hay dos tipos de piedras aquí, unas de una reparación del siglo pasado y estas que son las piedras originales, que son las dovelas de los arcos. Las que están más lejos son las dovelas de los arcos principales, estas de los arcos diagonales y esas de los terceletes, porque el templo es un gótico tardío, digamos, en la composición de las bóvedas. Y lo que se pretende realizar en el trabajo es recuperar al máximo posible los materiales antiguos y aquellos tramos en los que no podamos utilizar material antiguo por falta del mismo, sustituirlos por materiales lo más miméticos posibles, para que se recupere un poco la idea antigua del templo, ¿no? La idea original. Santillo bidian hau monumentu izendapena dauka eta eliza hau desakralizatutako templo badaia. Orduan, ikuspegi hortatik elizantzako etzan lehentasunezkoa. Orduan guk ikusi denun beharrezkoa zala interbenitzea, gaina azaroan erori egintzan zertxa bat eta iazeon erortzear, eta orduan Aldundia berak erabaki zuen bere gain hartzea obra eta ez da ohikoa. Aldundiak lagundu bai, aholkature bai, baina normalean ez ditu bere ekimenez horrelako lanak egiten. Baina kasu honetan ez ohiko egoera bat zan eta hala egin genuen. Dagoena da, ikusi dugun bezala, bobedan gero ikusi duguna, daude 17. mendeko ustez, 17. mendeko margolanak, bobeda eta hormetan, gero dago 18. mendeko retablo barrokoa, eta baitaren mantentzen dira oso banku bereziak, eta horiek gordeta daude eta gero bere tokira etorriko dira. Horiek dira gaur egun mantentzen diren eta berezko diren materialak, hemen mantentzen diren. Gipuzkoako Diputazioaren lanak esan bezala eraikina kontsolidatzera bideraturikoak dira. Oraingoz ez dute guztia eraberrituko. Naiz eta etorkizunean eta berriz ere halakorik gerta ez dadin, eraikinari erabilpena ematea den helburua. Funtsean gure ze handina zen honen etorkizuna bermatzea, alegia egiten zena irautza egin, orduan. Egia da, ez dugula soilik konsolidatuko, ze bobeda bakarra gelditzen da, beste biak ere berreraikiko dira, eta orduan tenploa bea, eliza bea, nahiko ondo geldituko da. Gainontzean hemen ez da aktuatzen hauek ikusten zuek klaustruaren zatila dira, gero dago beste aldean hor zubia ikusten da, lehengoko Santillo bidea karreterakin lotura zeukan zubia, eta gero atzekaldean frontoia ditzen zaion beste eremu bat dago, frontoia da nozer, hor beti dago duda, hor ez dugu aktuatzen, baina tenploa bai geldituko da etorkizuneako erabilgarri. Ez dakiguna da, oraindik zer erabilera izango duen. Eta hori izango da, datozen urtetako erronka. Eraikinak erabiltzen badia, izorratzen dira erabilita baina askoz gehiago. Orduan nik uste lehentasuna daukala erabileraren bat bilatzea. Hori ja guk saiatuko gea, baina ez da inbeste gure lana, berez.